Gaur prentsaurrekoa burutu dugu pixka bat azaltzeko Hondarribiko udalean kudeaketa aldetik giza baliabideen inguruan egiten ari garen lanketaz eta etorkizunera begira baditugun erronkez ere. Alde batetik azalpenak eman ditugu egonkortze prozesuetatik bideratutako 17 prozesuen inguruan nola gauzatu diren berauek. Bertatik 40 lanpostu egonkortzeko aukera izan dugu Hondarribiko udalean. Bestalde batetik abian dugun lanpostuen balorazio objektiboari buruzko azalpenak eman ditugu ere, non udaleko langilegoaren estruktura guztia eta baita organigrama bera ere aztertu eta baloratu egingo den. Eta azkenik 2025ean jada abiatu diren lanpostuen oposaketa deialdiak azaldu ditut, nolabait beste 15 bat lanpostu egonkortzeko helburua izango baitugu epe laburrean.